an sartuak gaude eta urtearekin batera gero eta gertuago daukagu Gartxot eguna. Urtarrilaren 19an eta 20an ospatuko da Itzaltzun eta horri buruz hitz egingo dugu gaur Maite Aranbururekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Mila esker. Orduan 11 urte dagoeneko jaia ospatzen. Bai, aurten datorren asteburun ospatuko duguna izango da 11. Gartxot eguna, bai. Pasaren urtean 10. urteurrena urte berezia, beraz. Bai, baina konturatu gabe pasatu zitzaigun, Ze hasi ginen Gartxot egunarekin, lehenengo antolaketa bileratxo bat izan zen, orduan batzutan kontatze dugu hori Gartxot egun bezala, bestetan ez, orduan 10. urteurrena pasa zitzaigun hor konturatu gabe. Baina, oso goitik ospatu genuen bai. Eta nola sortu zen ekimena? Ekimen hau sortu zen, Itzaltzun ikuste genulako, genula Gartxot eta bere kondaira, Euskal Herri osoan ezaguna, bai Arturo Kanpionen eskuti, Benito Lertxundin eskutik eta ondoren Asizko Juanjo Edorta eta haue goraipatu zuten filman. Baina Itzaltzun bertan, etzeon Gartxoten omenezko ezer. Orduan, lehenengo bileratxo hartan erabaki genuen Itzaltzuko herriek edo eskaini bertziola zerbait Gartxoti eta jarri genuen plazan bere omenezko egurrezko taila bat. Eta hortik hasi zen, urtez urte gehiagora jundan, festatxo hau. Orduan, bardoaren omenezko jaia eta zer da hori goraipatzen dena? Gehien bat bere pertsonaia ez, eta gero gure ekimena goraipatu nahi ditu bai auzolana, bai euskera eta bere kondaira zabaltzie lau haizetara. Hiru helburu horiekin sortu genuen Gartxot ekimena elkartea. Eta horren barne, hori zenolako jarduerak antolatzen dira? Jarduera nagusi bat zen Gartxot eguna antolatzie eta Gartxot egunaren bilakaera ekarri du beste helburu nagusi bat genulako elkorretan Gartxot preso edo hilzeneko Kobazulorako bidea prestatzie eta atontzie. Orduan bi helburu horiek ditugu hildo nagusi bezala eta horrek mantentzen du Gartxot ekimena. Orain dela 11 urte hasi zenetik nola garatu da jaia? Jaia gehiagora junda, hasi zen egun xume bat izaten eta Gartxoti egun bateko omenalditxo bat egiten, festagirun betire, eta gero pixkanaka eta ezaguntzen jundan einean, festa hori baita haunditzen junda. Gehien bat bi eguneko festara edo bi egunetara pasatu genuen elkorretarako bideo hori prestatu genunien, ikuste genulako izen bertzula ekitaldi berezi bat elkorretara juti, orduan horrek luzatu zuen pixkat, asteburu osoa pasatzi. Eta parte hartzeari dagokionez, jende asko gerturatzen da, ezaguna bilakatu da 11 urte pasaira da, honeko asko da. Bai, azkenin ahoz zabaltzen junda, eta bai, herri bazkarian elkartzea 200 gora pertsona, eta gero ekitaldi desberdinetan, baita, orduan, bai, jendi gero eta ezagun egiten nahi da eta gero eta parte hartzaile gehiago ditu festan. Ez bakarrik Baiarakoak gainera ez? Hori da, azkenin elkartzea Euskal Herriko 7 probintzietako jendea, txoko desberdinetatik, pasaden urtin Bretoia baita egon ziren, bai, jende ugari eta leku desberdinetatik, bai. Horretarako aritzen zarete landalan, ez? Ze nolako lana da hau guztia antolatzea? Irail ingurun deialdi bat egite dugu eta aurtengo festa antolatzeko SOS larri bat bidali genuen baita, ez? Gehien bat ardura asko suposatzeulako, lan desberdin asko daudelako eta banaketa hori ezin delako 3-4 pertsonan gaina hartu. Orduan, irailen hasi ginen arduradunek eskatzen lan bakoitzeako eta irailetik aurrera gaude martxan festa antolatzeko. Orduan, hilabete batzutako lana du atzetik bai. Eta zuen artean nola koordinatzen zarete?
Pues, hilean behin bilera desberdinak egin ditugu, arduradun denok itzaltzun, eta bilera horietan bakoitzak bere arduraren planteamentua ekartzen du, adostasun batea iristegea, eta hortik pues, egitaraua ateatzen da, eta egitaraua borobiltzen dugu. Eta zenolako programa edo egitaraua izango da aurten? Bueno, aurten hasiko gea urtarrilak 19, larun bata, eguerdiko 12etan, Ezkarotzeko Ibarretxin aurkeztuko dugu Josu Martinezen dokumentala, Jainkoak ez dit barkatzen. Bera baita Ezkarotzen egongo da, dokumentala aurkezten. Gaur botako da Iruñan. Bai, entzun dut, bai, oraintxe irratian entzun dut, bai. Orduan film horrek hasiera emango dio Gartxot egunai, eta filma eta gero itzaltzun izango dugu Bermuta, eta Asisko Urmenetaren azken liburu ilustratuaren aurkezpena, Aztitza. Jarraian Herri Bazkaria izango da, bertan egongo dan karpan. Eta Herri Bazkaria eta gero bertso saio dinamiko bat. Unai Agirre, Miren Artetxe eta Aitor Mendiluzerekin. Jarraian Amorante bardoaren kantaldia izango dugu. Eta gero afari tarte horretan Gatubi eta DJ Ezekielen emanaldiak. Bi emanaldi horiek goizeko ordubiak arte irango dute, ordubietan karpa itxiko da, eta ja larunbateko festai bukaera emango jo. Ze hurrengo egunin, 10etan elkartuko Gaitzaltzuko plazan elkorretarako txango egiteko. Horten agian sorpresa bat edo beste egongo da elkorretan. Eta elkorretara jute ez dienak eta aurrak izango dute hor karpan porrotxen ikuskizun emanaldi bat ikusteko. Eta jarraian ja Bazkari autogestionatu bat egingo dugu, ja mendi txangotik itzulitako jendea eta karpan gauden honartin. Eta gero bukaera emango dio, 3:30 inguruan ja igandin bukatuko dugu festa. Orduan, adin guztietarako egitaragoa. Bai, hori da, saiatze gea aurrei ere Gartxoten irudia, Gartxon horri izan zen azaltzen, eta beraie baita parte hartzen festa honetan, ez? Ez heldua bakarrik. Eta bai, aurrak beti daude ongi etorriak. Bai. Eta gainera, txangoa ere, zailtasun maila guztientzat da, ez? Bai, baina kontuan hartu behar da, neguan gaudela eta nahiz da txango erresa edo erdibidekoa izango dena urtean zehar, neguan gauzak zaildu inleizkela, bai elurragatik, bai eguraldi txarragatik, pasaren urtean adibidez euri asko botasun eta jaisten diren barrankutxo dana gainezka zeuden, orduan badu bere neurriak hartu behar die, bai? Orduan horretarako baita txangoko arduraduna, goarba bidaltzen dute, hartu beharreko neurriekin, elurraren kasuan edo raketekin juteko modun dagoen, ez? Orduan eskartza dugu baita, mezu horiek kaso iti eta ardurakin jokatzea gehien bat. Baina pena merezi du, aberatsa delako gainera hori historiaren parte garrantzitsua hor hil egintzen eta... Hori da, elkorreta badu bere xarma, badu... Bai, leku magikoa da. Eta parte hartzeko, apuntatzeko aukera dago edo nola... Orain jaso berri dut gaur goizean, azken txartelak daudela, Bazkari eta afaritarako. Orduan, txarteloiek jasotzeko aukera dago txartelagartxot@bildua@gmail.com helbidean. Eta bertan izena eman, ordenketa egin eta bar, eta txarteloiak lortzeko aukera, baina azkarri bili behar da. Orduan, arrakasta handia? Bai, 200 gora pertsona apuntatuta gaude bazkaltzeko, 280 afaritarako baita. Zegi bai, jendea etorriko dela ematen du bai, pozik. Eta, ospatuta gero, nola ebaluaketaren bat egiten duzue edo ze... Hori da, urtero festa eta gero elkartzen gea arduradunek eta egiten da festaren balorazio bat, bakoitza bere arduren gain ze faltan botadun, ze hobetu liteken hurrengo urterako. Nun dugun topea baita, ez? Ze gehiago azkenin jarri behar dugu tope bat eta hor mantendu, ez? Posible den egin. Momentuz nahiko osatua dago, ez? 2 egun gainera, lan handia azaldu duzun moduan, eta pozik, 11 urte daramazue hor atope. Hori da, bai, oso gustora. Egia esan lan handia da, esfortzu pila, energi pila bat galdu edo inbertitzea hor, ez? Baina, pena merezi du, dudik gabe. Eskerrik asko Maite gurekin egoteagatik. Zuei. Eta kontatuko diguzue. Hori da.
ea nola joten dan dana. Mila esker. Gero arte.